Hogeita mazazpigarren orrialdeko hogeigarren ariketa honetan, eskatzen digute, agertzen diren erro guztiak berreketen bitartez adierazteko. Boa, gogoratu, hori egiteko, ba, erroen errotzailea bihurtzen dela berreketa eran idazterakoan, berretzailearen izendatzaile bihurtzen da. Orduan, lehenengoa, A. Bost erro, x ber bi. Orduan, izango da, x ber, bi, boste. Bale? Gogoratu, beti daukagu errotzailea, izendatzailean. Eta gero, hamengo berretzailea, zenbakitzailean goian. Bale? Barkatu. Bigarrena. Erro bi. Ba, errotzailea espada ikusten, hau da, espadago zenbakirik ipinita, horrek izan edo errotzailea bidala. Beraz, bi ber, bat biren. Errotzailea berriro izendatzaile. Z. Hiru erro, hamar ber zei. Bueno, izango da, hamar ber, zeieren, hau da, amar, berbi, simplifikatuta. Hemen, haizango genuke esan, bueno, paketeak atara, patera, hori, nik izatutena paketeak atara, hau da, barruan dauden bierkagaiak kanporatzen, ba, geratzen dara gauza bera. De, lau erro, hogei berbi. Hau esango da, hogei ber, bi laurden. Hau da, hogei ber, bat biren. Fiketen bazarie, hemen dago, erroen simplifikazioaren justifikapen bat. Eh? Erroa, berreduran idaz eta zatiki bada, eta zatiki hori simplifikatzeri bauko, horrek, ba, orduan simplifikatzen dugu, eta orduan, hau, erro moduan, idatzi nahi zaizkero, ba, erro gehi izango zen, hau da, lau eta bi, errotzailea lau eta barruko berretzaile bi, biak zati bi egin duguz eta erro hogei geratuko zen. Hemen ez da eskatzen hau, hemen eskatzen da bakarrik, hor iztea, hemen txe. E. Bost erro, minus iru berriro. Bueno, ba, minus iru, ber, iru bosten, errotzailea berriro izendatzailea. F. Lau erroa. Ba, A ber. Bat laurden. Bizka komplikotago. Bost erro. X ber minus bi. Dana berriro. Bueno, ba, barrukoa berreketa eran ipiniko dugu. Hau da. X ber minus bi. Bosten. Beti da, eh? Errotzailea, izendatzailean ipini. Dana, berriro. Horren, berreketa baten, berreketa, oza, berreketa baten berreketa da, x ber, minus 6, bosten. Eta maitzeko, atxe, da, ama boste. Erro, aber bost, hau da, aber bost ama bosten, simplifikatu aldenez, aber bateren. Muy bien.